nahiko abilema, hausera bilekutan ego nahi duna, eta inun ere nahi ez dutena. Aparitago nahikoa gutxi jan zan, orain hijoa hori esatera, herri txikia goseak dago eta, etorri gera handia jatera. Nola gaurkoan irabaztea ere, izango den nahikoa sesioa, egin nahi dugu gure herritarroiek, egin zuten repetizioa. Txao berak ere maite zuen, maite dugu guk ere Tijuana. Gurekin doainik izango dezue, tekila sexua eta marihuana. Pentsa atzeko parrilla hau degula, jankia edo eta bakeroa. Hauen gainean egin nahi genuke gaur, urretxun lehenen gorrodeoa. Eskalean ez gara egito bat, gabiri pregat ezin behitan ito bat. Agurra bukatu aurretik anbeintzat, ekarri nahi nuke gogora. Inbitatuta zaudetela guztiok, gabiri alden dauka urratxora. La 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 la. Madame eta Messier, zerta Lady Gabon, ongi etorri danoi, bienvenue, welcome. Urte betean gau hau alperrik, ez dezue itxaron, asbedi ikuskizuna, aldiri teatron. Bost herrigunetako tropak buruz buru, Bailarako zeruan izar bat helburu. Txino eta Juanjo lasai puntuatugu, 12 pointseko bertsoak botako ditugu. Hirurogeita zortzian Masielen antzera, ahots fuerte batekin bertxu bizionera. Jenean tradizioa ditugu bandera, errenditu zaitezpe lalazarrak gera. Elegantzia freskuran ditugu bandera, errenditu zaitezte la la tarrakera. La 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 la
Urretxutik iruok, gatoz oso ondo prestatuta. Pam, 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 pam. Amur izan iztegi, eta bertxo trena hartuta. Pam, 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 pam. Urretxu harra gara eta badaukagu kasta. Gaurkoan bai esartuguk iruko kanasta. Erregutzen naiz aizkigu nahikoa da basta. Denok egon adi, gu gatoz kantari. Gu ikuste utxa, zu entzako sari. Animatu zaite sora. Nere segidila hoiek ekarriz gogora. Martxo honetan bai, ez goaz kanbora. Gabiri alde hortan, bertsoa zer den ez dakite. Pam, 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 pam. Ridikuloin baino lehen, alde egitea hobe dute. Pam, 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 pam. Gabiritar erdiritar txalet berriekin. Joñostia rizateko ekin eta ekin. Pijo hauek ezin dute gorkoan gurekin. Nun dago Gabiri, inun ez da giri. Zoaz ekapora gure adaldiri. Animatzaite soropo. Bertxo mafia honetan, nino zu elkapo. Martxo honetan bai, neagontau beharko. Lasatarrena ere, aurten gonezin da barkatu. Pam, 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 pam. Zora bakarrik utzi, ta madre superiora hartu. Pam, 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 pam. Lasatarrak ez azkarrak galdu ituzte indarrak. Gure golke. Gure golpe hauekin ikusi guzte izarrak. Entzun ondo pelarriti jendean marmarrak. Dato zamartuta, daude beldurtuta. Fernandez jaunakin ez gaude aztuta. Anima zaite zainoa. Gaur gure bidea gaztelekura doa. Martxo honetan bai, nire estrenoa. Anima zaitez publiko. Gu aguantatzea guadezu honeko merito. Martxoan bertxoari eutxi, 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 eutxi. Berso bat osatzeko lau oinak dira. O lau oin, korrika, irrika, harrika eta karrika. Beste lau oin, dolarra, iparra, kaskarra eta marra. Eta azken aurreko puntua, bersua osatzeko, aspaldi hontan kalean ez da entzuten beste konturik. Burua galdurik handa bile dolarra, estatu batuek ere galdua iparra. Krisiak pasatu dudagoneko marra, ikusi dezakegu aingero kaskarra. Gaur manifa dagota, beteta karrika. Buiaka azteko bai, daukagu irrika. Polizika zalduta, asigia harrika. Hori ikusitakon aldein dueko horrika. Aldein dueko horrika. Haute eskundei detzaigu pasa, aurten gontan martxorik. Partidu dena gala da biltza ezin lortu gehien gorik. Aspaldi hontan kalean ez da entzuten beste konturik. Beste laburten ez dala egongo hemen bate lendakarik. Beste laburten ez dala egongo hemen bate lendakarik. Berso bat osatzeko lauoinak, lehenengo lauoinak, reala, bereala, aibala eta kabala. Beste laukotea da, udaberrian, herrian, larrian eta eztarrian. Eta azken aurreko bersoa, puntua, bersoa osatzeko, aitona zena gogoan daukat, ari entzun nion sarri. Jo, azeko rapino, deten eztarrian, benetan aurrean.
albiste garrantzitsuna degu erreala bere berri zabaltzen zaigu berehala harriturik nagoni aibala aibala gizartea ote da aizu sokabala. Gu egu berrin, eguna joan dan, gabiltz maitasun elkarri, naizta egarri, naizta kariño, tatentu handian eman genion elkarri. Amona zena gogoan daukat, ari entzun nion sarri. Bizitzan hitzak, aztuta ekintzak, behar ditugula ekarri. Bizitzan hitzak, aztuta ekintzak, behar ditugula ekarri. Bersoa osatzeko lauoinak, lehenengo lauoinak, tunela, epela, sakela eta erregela. Tunela, epela, sakela eta erregela. Beste laukotea, trafiko, begiko, Renault 5, eta tinko. Trafiko, begiko, Renault 5 eta tinko. Eta bersoa osatzeko azken aurreko oina, beso erdia emango nuke hause lortzearen alde. Nahi dutena itea, degu erregela, naiz eta asuntoa, ez dagon epela. Batzuk ondo beteta, daukate sakela, ta Euskadi bihurtu du, te orain tunela. Ta horazkio dibi urtu dute orain tunela. Gauetan egoten da makina trafiko. Nik ere aurkitu nun mutil bat begiko. Nire helburuari beti eutxiztinko, ederki ezagutu nun bere Renault 5. Publiko honen txalo jotzeak omen dauka hainbat alde. Horretarako zer egin behar dan, egingo nuke nik galde. Beso erdia emango nuke, hause lortzearen alde, baino pixka basaiauko banintz, lortuko nuke debalde. Hiru lagun dira, Etxeban ere osteko nahikoa dirurik ez, elkarrekin bizitzen jarri dira, bi aste dara mazkite, baina gauzak ez omen dikoa oso ondo. Etxea erostea guztintzat kaltea, azkenen erabaki hauekin jutea, Asier bi orduz behin aka egitea, hainbeste kostatzen da bonbait ireitea.
Naizta gorka kejatu zaigun fuertetaka. Nik bi hauekin badet kriston zalapartan. Asierrek nunbait bombai tiraik ez diolata, batzuk behintzat baineran etzazu egin kaka. Itxuraz dirudite bikote galaia, baino haue daukate zapata usaia. Hauekin bizitzea degu oso zaia, hemendik aldeitzeko badaukat garaia. Beti okerrago nau eunetik eunera, beldurra ematen dite txera jutera. Bengo behin iritsi behar dut burua galtzera, agur nire banoa amaren etxera. Etxetik aldeiteko adinan txartela, naizera kargarridan amaren hotela. Zure soluzioa dut honentzat bezela, ez dut berriz honekin konpartitzen gela. Ondo pasatzen dute mugituz gerria, bakarrik daudenean makina xirria. Ni etorritakoan disimulon irri.